Ba, Igor! Hostia, Mikel! Arratsaldeon, zer modu? Arratsaldeon, zer mozu de? Ogi aparkatu altzuk Hombre, hemen. guai, kanpon uste baldin badagu, hobe. Bai, venga, kanpon utziko idua. Guetxe du nuke? Venga, ba. Igor, Donosti geizkizuak aparkatzeko, aparkatu ik. Lortu genuen indara 15 urte hor parkina jartzea udaletxek, osea, aprobetxatu barra. Bai, hor duz esan izu, txoper tabernaia, 15 urte dara mairetita. 15 urte hemen irikia. Nire uzkan 30 urte eta neon lanian Marbellan, golf lekutan, saltzen hori, bai makilla, bai ez dakiz eta zen ba. Nire bizitzaki nahi ze gustatzen zait. Rock and rolla, motoak eta garagardoa. Esan, barikiko txoper bat. Eta pentsatzen dut txoper izena jarri dizula, zu motero zarelako. Hori da, nire aitona motorra zeukan, ni goratzen naiz ja 4 urtekin ba motorrian ematen zegula, txoperrak asko gustatzen zaizkit, Harley Davidson badaukat, eta hemen daukagun motorra jarria, da nire motorrian daukadan motor berdina. Hori kainero bat da. Hori kaineroa da. Garagardoko tuboak sartu barrutik, eta orain garagardo hautatzen du. Kaina hona ateatzen da olioengatik. Sekretua orduan bat. Sekretua da. Amarako auzo baten dago txoper tabernau. Denok elkarrekin arki moldatzen zaite. Inun garazori gabe, beti esaten dugu gaina dauzkagula 3 bezero mota, ez? Moteruak, udaran terrazara etortzen dianak, auki ditugu azken aldi honetan Alemaniako jendia jarrian etorriak, frantses asko etortzen dira baita ere. Gero futbol egunetan, futbolara joeten diana, saltzen ditugu bokata barran eta jende pilokin ibiltzen dira. Izu, Igor, eta ze janari eskaintzen duzu hemen? Hemen top da dira hamburguesak. Daukagu haragi oso ona, hamburguesak hemen egiten ditugu, santza denak guk egiten ditugu, ogila gulabean egiten dugu baita ere. Igor, hamburguesak esan duzu, baina dago baita ere beste zerbait horrela jendeak top eskatzen duena, gustoko duna. Bai, hemen etortzen dira pilo bat eskatzea patata txoper. Guk egiten ditugu patatak olio gabe. Patata berezia, gajorekin. Orduan norbaitek nahi baldin bado. Hamburguesa goxuak, garagardona, motoak eta rock and roll. A tope. A tope. Ni patata txoper ere gustatuko litzaidake probatzea ikustea nola egiten. Bai, nahi duzu prestatzea? Bai. Venga, joango gara. Goazen prestatzea. Venga, gozen. Bueno, Mikel, hauek dira gure txoper patata famatuak. Honei falta zaizkio gure saltza bereziak. Sekretua ezin dizu desan. Txek? A ver. Botako aldegu. Bai, botako aldegu, venga. Eta etxeko pikantito. Eta barrua. Igor, maravilla. Sanuak, olio gabe. Eta ea, Amarako Donostiko auzo honetan zer esaten den zure patatei buruz. Igor, placer bat izan da, eutxorrekin. Berrin, eskarrik asko. Agur, Mikel. Aio! Eta txoper tabernak lortu du nire kalitatezko zen. Patxoa. Epa, Krixo. Txoper tabernako patata berezia. Patata. Begira, que maravilla. Bai, oso goxuak dira. Iepa! Iepa, artista. Ira, galdera bat egingo izut. Eta asmatzen bauzu, patatak probatuko dituzu. Zenbat patata mota daude Espainian? 10? 20. 30. 30. Eta batxera, 30, fenomeno bai! Oain jakingo dugu zenbat patata jango dituzun. Xap, Bost! Hiru! Bosgarrenak! Patata bakoitzen egiten du. Multa jarri bino lehenago ongin gauzak, cuidao. Que suerte, eserita. Tarifa, tike. Zenba sartu bari, diru asko. Ez gehiago sartu bari. Galdera ingo izu segi horrela, bera. Nork margotu zuen Los campesinos comiendo papas kuadroa? A. Vicente Van Gogh, Leonardo da Vinci, Pablo Picasso. Da Vinci. Vicente Van Gogh. Patatak izango dituzu. Ez duk asmatu, sentitzen dut. Tira, bega ba. Lau! Hori pikante dik, eta honek alioli. Eta lau patata oso ongiz. Ieu, arratsaldeon! Abela leitxe, zer moduz, begira! Txoper tabernako patatak. Wow! Galdera bat botako. Zer da zipotato? Wow! Zipotato. A. Patataren nazioarteko zentroa. B. Jostailu erotiko bat. Cuidado, da zerpeia jarri du. Eta C. Merkadonako patata zurigailu berria. Ongi pentsatu. C. C. A. Da A. Oso ongi, ara txola da fenomeno, bota goztekari. Deno batera egin. Horreman duzu, brotxeta. Goxua, segi lanean fenomeno. Eutxe horreri, aio artista, gero arte, aio!